obsession, a verdict is in. No appeal on the docket today, just my own sin. Ohorezko regional mailan Tolosak Mondragon taldea izan zuen aurrean 3. jardunaldiko partiduan. Banako emaitzarekin amaitu zen norgehiagoka. Partidua irabazezinaren arantzarakin geratu ziren etxeko jokalariak. Partiduaren azken minututan izan zituzten emaitzari buelta emateko aukera argiak. Partiduaren hasieran hobeto aritu zen kanpoko taldea. Atzean sartu zuen bere defentsa. Tolosak ez zuen asmatu defentsa horri aurre egiten. Ezintasun hori areagotu egin zen dudako jokaldi batean epaileak penaltia adierazita. Mondrak bat eta utxuko lortu zuen penaltia gauzatuta. Atxeden aldira bitartean aukera gutxi izan zen beraz dugu. Lehenengo zatian egia da igual, erabakiak hartzerakoan ez direla izan onak, ez? Eta beraiek honetako erabaki batian aprobetxatu dira penalti bat eukitzea eta 0 bat jartzea, ez? Ustete beste aukerarik orain momentu honetan ez batzen auki dutenik. Lehenengo zatin nahiko parekatxo egon da, ez? Behaiek bakigu ekipo oso indartsua dela eta lehenengo zatitan oso zaila izaten da, ez? Eta oso parekatxo egon da, behaiek gola egin digute penalti baten. Bigarren zatian etxeko taldeak beste aurpegi bat erakutsi zuen. Jokoa hegaletara gehiago zabalduz, asmatu zuen jokaldiak osatzen eta aukerak sortzen. Lan horren fruitua 77. minutuan iritsi zen. Zabaletak borobildu zuen taldekidek egindako lan ona. Azken minutuetan talde urdinak izan zituen bigarren gola sartu eta partidu irabazteko aukerak, baina ez zuen asmatu. Bigarren zatin empateakin ikuste genuen 3 puntuk lortzea genuzkala eta hortan saiatu da aukera batzuk inditeu eta zoritxarrez ezin izan duen izan. Hasiera baten ez behaiek salida de balona egiteko guri ustez kanpo erdiaino ustez ziguten, ez? Eta gero nahi ziguten pixka bat kontran atera eta gu barruko pase horiek hor sartzea beraien mozteko eta bizkarra jolasteko, ez? Eta egia esan, lehen esan dituen bezala, kitxarrak hartu ditugu hasieran eta kanpotikan jolastu berren gehiegi jolastu du barrutikan eta hortikan etorri behaien okazio bakarrak, ez? Eta gero ustez bigarren gozatian hobeto irakurri deula eta baita ere Ibai atea deu zelaia handia egiteko, Johanekin ere ezkerren zelaia handia egiteko eta ustez ekipoa azkenen ustez bigarren gozatia oso ona egin dula. Igandean beraztu egin lortutako puntuarekin, Tolosak 5 puntu pilatu ditu lehenengo 3 partiduetan. Etxean beti gazteri 5 eta 1 irabazizion lehenengo partiduan. Aurreko astean Elgoibarren bana egin zuen, eta Mondrarekin ere bana egin du. Hurrengo aurkaria Hernani izango da. Betiko partidu bat ez, tradizionala ez, kanpo oso zaile da ez, beraiek oso eroso jolasten dute, eta egia da ondo hasi direla ez, 2 garaipenekin eta empate batekin, eta seguraski gauzak oso zaila jarriko ziguela, baina guk astea ondo preparatuko dugu, eta area irabaztea jongo gara. Berazubin puntu banaketa izan zen partiduaren amaieran. Partidu hasi aurretik ordea txapelak banatu zituzten. Tolosa Klub de Futboleko zuzendaritzak omenaldia egin izan zien 50 urte edo gehiagoan klubeko bazkide izan direnei. Ohorezko bazkide hauek taldearen armarria duen txapela bana jaso zuten oroigarri gisa.